Izan ere, aste honetan gutun bombak bidaltzeagatik atxilotutako Miranda Ebroko 74 urteko gizonezkoa espetxera bidali du Jose Luis Kalama Espainiako Entzutegi Nazionaleko epailea baldintzarik gabe guztira material piroteknikoarekin 6 gutun bidaltzea leporatzen diote Pedro Sánchezi, Ukrainako eta Ameriketako Estatu Batuetako enbaxadei, Margarita Robles Espainiako Defentsa Ministeritzari, Zaragozako instalaza enpresari eta Torrejon de Ardozeko aire baseko sateliteen zentroari. Argitaratutako autoan 6 terrorismo delitu leporatu dizkiote atxilotuari, halaber helburu terroristarekin lehergailu, sukoiak edo su eragileak erabiltzea egotzi dio. Egozte zaizkion delituek 20 urteko espetxe zigorra jaso dezake. Bestalde, astelehenera arte atzeratu dute Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin Bizkaiko metalaren hitzarmena negoziatzeko gaurko aurreikusita zegoen bilera parte hartzaileen iturriek eferi esan diotenez, bigarren aldiko ziren gaurkoan biltzeko, baina azkenean atzeratzea erabaki dute datorren astelehenera bitarte. Jaurlaritzak egindako azken proposamena da soldatak 115 aztea 2025 bitartean, baina sindikatuak kritiko dira proposamenarekin. Bizitza maila zein neurritan igo den ikusita gehiengoa duten, LAB, UGT eta Komisiones Obreresek uste bai dute ez dela nahikoa. LAB sindikatuak onartu zuen, zen aurrera pauso izan zirela azken bilkuran, beste patronalak egindako atzera pausoetako zenbait ezabatzea lortu zirela aitortu zuen, baina edozein kasutan azken proposamena etzela nahikoa. Bizkaiko metalgintzak 50.000 langiletik gora biltzen ditu. Eta Gipuzkoako metalean berriz, 30.000 langile inguru dira sektoreak biltzen dituena, eta sindikatuak oso kritiko atera ziren atzo, adegi patronalarekin egin zuen bilkuratik, eta urrengo bilera otsailaren 10ean dute, baina momentuz ez dirudi gauza bere onetik doazenik Gipuzkoako metalgintzaren hitzarmenean ere. Eta dakizuenez, Italiako agintariek kasu honetan 2020an egindako ikuskapen batean oinarrituta Espainiako Garraio Ministeritzak zehaztapen espedientea zabaldu dio Aita Mari Ontziari itsas legeen kontrako 7 arau urratzea egitea leporatuta, eta €1.000.000 arteko isuna jaso dezake gobernuz kanpoko erakundeak adierazi duenez. Inigo Mijangos, Aita Mariko ordezkariarentzat 55.000 ordaindu behar izan zituzten hasiera batean portu ikuskaritza eta hornidurako tasa berezietan, eta horren etorritako eskual hartze horren ondoren, asko igo dela suposatzen du, eta Aita Mariko Aita Inigo Mijangos dio onartezina dela hori. Auzi honen karietara Eusko Alderdi Jeltzaleak eta EH Bilduk azalpenak eskatu dizkie Espainiako gobernuari, eta Lakuako gobernuak Jaurlaritzaren izenean babesa adierazi dio Aita Mariri. Xabier Legarreta, Lakuako migrazio zuzendaria. Uste dugu, erakunde publikoetatik alegin berezia egin behar dugule, holako proiektuak martxan jarraitzeko ez, eta benetan espero dugu lehenbailen gai hau bideratzea eta lehenbailenia misioan urteten badabien. Bestetik ostalaritzan lan abusuak areagotzen ari direla salatu du LAB sindikatuak, eta sektorean lan egiten duten pertsona guztien eskubideak ziurtatu behar direla defendatu du. Elkarretaratze egin du Donostian, hain zuzen lan esplotazioatik atxilotutako 3 ugazaben jatetxe baten aurrean. Esan du sindikatu honek, sektore hau honetan lan baldintza kaskarnetarikoak izaten direla, eta hori Donostian esaterako oso agerikoa dela. Hilaren 12an 3 pertsona atxilotu zituen Espainiako poliziak ogasun eta gizarte segurantzaren kontrako eta langileen eskubideen kontrako delituak egotzita. Zehazki atzerriko 24 langile esplotatzea eta ogasunari €80.000 iruzurra egitea leporatzen diete. Donostiako 2 jatetxe daude ikerketapean. LAB sindikatuak elkarretaratzean aurreratu du, enpresa buru talde horrek ere Hondarrabian duen lokaleko 2 langilek salaketa jartzeko asmoa dutela, eta datorren aste artean hain zuzen Hondarribian aipatzen ari garen jatetxe horren aurrean elkarretaratzea deitu du sindikatu. Tiko kasua atera zanean, Hondarribiko zernako jabeak esan zien langilei astebetez behintzat etxera juteko, lanera eskuteko, eta ez dakigu taberna itxita gona ez, pentsatzen dugu baietz,
etxera bidali dituztelako, eta hango bi langilek behintzat ja salaketa ez dakit gaur edo astelenean sartuko dute lan ikuskaritzan. Ala kontuak 4 eta 5 minutu, 5etan azken ordukarekin itzuliko gara bigarren kafea orain ongi izan gero artean. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, Julen, Mai, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Arratsaldeon guztioi. 135 urte pasa dira. 1888an National Geographic Society sortu zuten Washingtonen ezagutza geografikoak zabaltzeko asmoz. Mitiko sintonia, gaurko saioan National Geographiceko monografiko bat egin beharko bagenu, argi daukat zein izango litzateken gaia. Esklaboak. Noski, esklaboak. 1800 batean, Santo Domingon, Haitiko esklaboen iraultza hasi zelako. Edo akaso, 1586an Francis Drake itsas lapurra, esploratzailea, esklabo trafikatzailea, politikaria eta erregeren itsas armadako almirante orde ingelesa hil zelako. Some years of 1888, as I do well remember, it was some say on the 19th of May, and some say in September. The Spanish train launched forth amain, with many a fine bravado, they as they thought... Bueno, eta ezin dugu ahaztu 1756an jaio zela Wolfgang Amadeus Mozart, aro klasikoko austriar konpositore handi eta emankorra izan zen. 600 obra baino gehiago konposatu zituen. Haietako asko musikagintzaren gailurtzat aitortuak hainbat arlotan, opera, musika sakratua, ganbera musika, orkestarakoa, sinfoniak eta abar. Konpositore klasikoen artean ezagunetarikoa da. Eta gure National Geographic partikularrekin jarraituz, aztezina da Mozarten flauta magikoaren esklaboen koroa. Baldakizue Juan Crisostomo Arriaga, bilbotar konpositorea Mozarten jarraitzailea zela, bai, Arriaga antzokiak haren omenez du izena. Gaurko egunez, 1806an jaio zen eta Arriagak ere badauka zerikusirik esklaboekin. 13 urte zituenean burutu zuen bere esklabu zoriontsuak izeneko opera. Musika klasikoa eta esklaboak, harrigarria. 1901 zendu zen Milanen beste figura handienetako bat, Giuseppe Verdi. Italiako opera konpositore erromantikoa, garai guztietako garrantzitsuenetako bat. Bere lanak Rossini, Donizetti eta Belliniren bel kantoaren eta Pucciniren eta berismoaren arteko zubi gisa balio du. Musika mundu harrituta utzi nuen, Aida operarekin 1871an lortutako arrakastarekin ondoren, 3 maisulan berantiarrekin itzuli zenean, Requiem, Otelo eta Falstaff operekin hain zuzen ere. Errepertorio lirikoko izenbururik ezagunenetako batzuen egile izan zen, esaterako Rigoletto, El Trovador eta La Traviata. Eta zer esan Nabucco operako esklabo hebreoen koruari buruz?
Eta askatasunaren gabeziarekin jarraituz, gaur holokaustoaren biktimak oroitzeko nazioarteko eguna da. Data honen bidez, nazien kontzentrazio esparruetan hildako 100 pertsona komentzeaz gai, gazteei gorroto ideologiei dagokienez erresilientzia sortzen laguntzeko neurriak hartu nahi dira. Ieseikie toke usatzun esan bueltari Aizazan orduen gero askotan Lasai guk ez dugula ies egingo. 74 urte betetzen ditu gaur Montxo Armendariz zinegileak. Bere lehen urtetako lanen artean nabarmentzekoa da 80an egin zuen Ikusmena filma. Bertan, askatasuneza kontzeptuaren inguruan aritu zen lanean. Frankismoaren aurkako militantzia egin zuen Armendarizek eta askatasuna kontzeptua oso presente egon zen bere lanen artean. Ta beranduago iritsiko ziren arrakasta itzela eman zioten, Tasio, Obaba edota Sekretos del Corazón bezalako lanak. Eta gaurko egunez, 1972an hiltzen Evergreen Parken, Illinoisen, Mahalia Jackson, estatu batuar gospel abeslari eta eskubide zibilen aldeko ekintzailea izan zena. Berak, kontralto ahotsa zuen eta itzal handieneko gospel abeslarietako bat bilakatu zen. Hori dela eta, gospel musikaren erregina izena eman zitzaion. 30 disko inguru grabatu zituen eta 12 lanekin urrezko diskoa. Bai, 1 milioi bat ale saltzea lortu zuen. Esan dezakegu, Mahaliak bere bidea egin zuela. Glory, hallelujah, on my way. Well, I'm on my way. Interesgarria da jakitea Martin Luther Kingen hiletan abestu zuela Mahaliak. Bueno, tira, I Have a Dream esaldia berak inspiratu zuen, Luther Kingek onartu zuen, Mahalia Jacksonek inspiratu zuela I Have a Dream ura, ondoren Mahaliaren hiletan Aretha Franklinek abestu zuen kantu bera, alegia Mahaliak Luther Kingen hiletan abestu zuen ura. Precious Lord, Take My Hand, 1978an Martin Luther Kingen hiletako zuzenekoa, hauxe. Just hold my hand, Lord, hold my hand, and don't let me fall. Oh, take my hand. Gospel erregina. Badaude bere bidea egiten dutenak, eta badaude ere ies egiteko euren bidetik ateratzen direnak. Mai, nondik zoaz, donora? Adibidez, Alicia atera zen bere bidetik eta horri esker ezagutu zuen lurralde miresgarria eta untxizuria, bihotzeko erregina. Barkatu baina ez dute zer ulertzen. Julen, argi dago, 1832an jaio zen Lewis Carroll idazle, matematikari eta argazkilari britaniarra. Eta Alicia bere zulotik atera nahi du libre izateko. Askatasun haizearen besoetan kulunkatuko gara gaurko gure gonbidatuekin. Josu Iztuetak La Gomera uhartera eramango gaitu. Holokaustoaren biktimak oroitzeko nazioarteko eguna. Poesia, dantza, literatura. Itziar Rekalderekin In Nomine Auschwitz ikuskizunari buruz hitz egingo dugu. Eta Aitor eta Nestor Otaño aitasemeak etorriko zaizkigu. Nes Graf sinaduraren atzean daude biak eta beraiekin kolore pixka bat emango diogu saioari. Esango nuke pres gaudela, gaurkoari martxa emateko. Irrati kaseteak piztu eta minikateak askatu. Horma guztiak zeharkatzeko txartela zulatu. Talentuen iesa, astear dago. Arratsaldeon, Espiritu Libreak urtarriak 27 ditu gaur eta ostirala da. Kotxean bazoaz, etxean bazaude, lanean, entzun, bigarren kafea. Ongitorri, naiz irratian zarete.
Zuekin jaun Andreok La Gomerako itzuliaren laugarren etapako 7. mendatea igaru eta laugarren mototik zuzenean Mai Gorostiaga Roseti Pozo, arratsaldeon! Arratsaldeon, Silbo Gomero ikasten eta atzean nire motorran koko dago! Kaixo, koko naiz! Eta gaur esklabo eta autonomoen arteko diferentzia azalduko izue! Ba ez da lan makala, autonomak nahiko esklabu izaten gara eta. Julen Goikoetxe horbe gozo, arratsaldeon. Baita zuei ere. Ondo? Ondo. Gehiagitxo bazkalduta, ekaso? Bai, hor eukidia eta 3:30 eta 4 tartean alakoxe, belarrondoko edo mailukazo sensazioa, baina tira, kafetxo batekin buelta mantzio hau eta aurrera. Ziklismo terminologiara joan da, meximazo etorri zaikiri ere. Meximazo, bete-betean. Txakal aldilatze eukidieu. Baina mantzio hau buelta. Gurean da dagoeneko eta National Geographiceko kantua entzuten hasi garen horretan zeharkatu du atea, badira lotura bereziak kasualitateak sortzen dituenak. Josu iztu eta arratsaldeon eta ongit horri espaldiko. Bai, espaldiko eta urte berrion. Urte berrion. Arratsaldeko 4:17 minutu zuzenean, naiz irratian, bigarren kafean, eta guk, egunero legez, esan barren, egunero legez, egunero legez, ez dugu inoiz utxe egiten, eta maite duten tarteari, asera eman bar diogu. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure gaurko maite dut? Bai, gaurko, goizean ustekabe, ez dakit, edo, askotan gertatu behar dira horrelako gauzak, ez? Maite dut, nola batzutan kajoien artean edo kaja zarren artean agertzen den zerbait, gordeta daukazula aspalditik, eta ez duzu espero, noiz irekiko duzu berriro, eta noiz ikusiko duzu berriro. Kontatuko dizuet historia. Gaur sarrera prestatzen, konturatu nahi zuen dela urte bete, gaur hain justu René de Obaldia, dramaturgo frantsesa hiltzela, ez? Justo gaur urte bete. Eta Josimari Carrererekin daukat lotura bat René de Obaldiarekin, eta bere obra Antrexian elup, txakurez 8. 2006en obra hori prestatzen ari ginen Topo antzerki taldea, Miguel Galindo zuzenduta, azkenean Carrerekin zun paper hori, eta nien saiota juten nintzen bai, hasiera baten ideia zanik egite gaztelaniazko bertsioa eta Carrere euskerazkoa, azkenean bakarrik estrenatu zen euskerazkoa, baina testua, etxen jatorrizko testua fotokopiatuta, etxean eukan kaja batean. Eta gaur gaizian esan diote Carreri, gogoratzen zara urtebete René de Obaldia izela, eta zutaz gogoratu naiz, ez txakurez 8 obragatik. Uste dut testua edo kaja batean egongo dela etxean, hor ez dakit hautsa jaten. Eta Carrerek esan dit, nik uste dut ez daukadala kopiarik. Eta orduan hasi naiz bilatzen, eta ziztu bizian aurkitu dut, kaja zarro baten, beste testuekin gordetan ituela, eta maite dut asko, gordetzen dituzun gauzak, ez dakizun noiz irekiko duzun berriro, eta sensazio hori, altxor hori berreskuratzea, eta hainbeste oroimenak, hainbeste rekuerdo politiak izatea horrekin, maite dut René de Obaldia, txakurez 8, eta maite izaitut Carrere. Iritu egotzea, Julen. Nik astea bukatzeko maite dut ez bat ekarriko dut gaur eguerdian, Twitter sare sozialean, Ane Irazabalen txio bat, irakurri dut, txioa berez gaztelaniaz dago idatzita, baina gutxi gora bere euskarara ekarrita horrelako zerbait dio. 1 milioi bat eurotik gorako isuna, Aitamariri, 2020an egindako inspekzio administratibo batengatik, eta administratibo hitza hortxe kakotxen artean jartzen du Ane Irazabalek, eta gero ondoko hausnarketa edo ondokoa gehitzen du. Orduan, etzegoen gobernuan eskuin muturra, baizik eta 5 izarren mugimenduak eta sozialdemokratek osaturiko koalizioa. Italian alderdi guztiak saiatu dira erreskate operazioak oztopatzen.
Horixe ez, txio horretan guztia esan da dago, eta Itamari bezalako egitasmo batentzat, lehen ere uste dut, lauetan oinatze Aizpururen albistegian entzun dugula ez, lehen 55.000 euro nabigatu izateko eta tasetan ordaindu behar izate asko iruditu baldin bazitzaien, ez dut pentsatu ere egin nahi, 1 milioi bat eurotik gorako isun honek zer suposatzen duen Itamari bezalako proiektu batentzat. Nire maite duta gaur Ines Osinagak elkarbanatu den hausnarketa bateti dator. Alaxe elkarbanatu du bere sare sozialetan, bere storietan, Instagramen dio. Azken aldian, arduratuta nauka sold outaren kulturak. Entzulen artean sold out kontzeptu ulertzen ez badu norbaitek, sold out da dena salduta dagoela, ez dela sarrerari geratzen. Eta ondoren nola honen inguruan jartzen diren lako mezuak. Azken sarrerak salgai! Eta dio berak, hori ez zote da Amazonen quedan solo 2 unidades bat, 2 ale bakarrik geratzen dira, bat, 2 lehenago sarrerak agortzearen erabat normalizatu aldugu, galdetzen du. Eta gehiago kezkatzen nauena, soldauta edo salmenta, berdin arrakasta. Eta jarraitzen du esaten berak ez, eta nire kezka ez da agortu ala ez agortu, kontua da nola saltzen dugun hori. Eta batez ere, nola takilan sarrerak geratzea porrota bezala irakurtzen dugun. Ez dakit, autobus linea bat kentzea jende gutxi doala esanaz justifikatzen denean bezala alda? Eta jarraitzen du esaten, ez du bat bakarrik libre uzten, dio. Eta igual tentatzen zaitu pentsatzeak. Claro, hau dinozu ez dozuelako sarrerak agortzen. Ez dozuzelako sarrerak agortzen. Jartzen du. Eta kontua da lehenengoz gertatu zaigula agortzearena. Eta normalizatu dut. Eta plazera eman dit. Eta horrek maitatuago sentiarazi nau. Eta mierda guzti hori. Zenda aldez euskiaren sarea udaberrian soineko. Hausnarketak badu esnea eta badu kafea. Badu txuria eta badu beltza. Badu kontraesana beraren norbere egiteko gaitasuna. Eta gero norbera egon daiteke ados ala ez. Nien hauera bat ados, baina asko gustatu zaita hausnarketa plazaratu eta hausnarketarekin horrela amaitu eta konplexio guztiak ere baztertzearen aposturi. Hor badago, ez berdintasun bat edo gauza bada bazuk ekitaldi bat antolatu eta sarrera guztia saldu dituzu eta oso ondo. Hor nik gehi gustatzen zaidan nahi izaten da ekitaldiaren kartela atera orduko jada sold out etiketa gorria gaineti daukana ere prest daukana. Hori ja, ez zete emeste gustatzen hori. Kapikua. Hori da. Kapitalismo kultural asumitua. Dena aldatuko da, baina gauza batzuk ez dira aldatzen eta ostiraletan guri bidaiatzea gustatzen zaigu, baina bidaiatu aldetik Josu Iztuet ari galdetu nahi diot zein den bere maite duta dagoeneko konturatuko zen ari galdetu ere egingo geniola, naiz eta akaso etxetik prestatuta ekarri ez. Josu, zein da zure maite duta? Ez dut prestatuta ekarri, baina atetik sartu nahi zenean, ari zineten National Geographiken 125. urte muga dela edo urtebetetzea dela esan ez, eta ez pentsatu bet merezi du. Nire maite duta, ni National Geographic aldizkaritik asko edan dut, marko horia duen aldizkari hortatik, 125 urte ditu, hasieran inglesez bakarrik zeon, gero hizkuntza gehiagotan ere bai. Ni asko ulertzen duela arpidetu nintzen, inglesez asko ez nekiela arpidetu nintzen, eta bain gaztelerazkoa daukat, eta igual ez dut odu nahi irakurtzen. Urteak atentzio mandit, 1888, 4 metro haude atetik esenlekura, baina bidean etorri zait, 4 metroetan gogora etorri zait, 1888 niretzat bi konotazio ditu. Biak, ni ez naiz efemerideako zue bezala harakatzen ditu nagon, bata da, niretzat idolo izan dudan Fridtjof Nansenek Groenlandia gurutzatu zuela, guandik aneun urtera gueltatu ginen, eta bestea da, 1888an Euskal Herrian elurtea handi bat izan zela, eta zuetako batzuk entzuna dezue, hijitoek amona jantzuten elurtea, eta hori ere 1888koa. Tira? Ni editzen bizi, baina asko entzuna dut, belaunaldi transmititu dan elurte izugarri bat sekula esate askotxo da, baina
Euskal Herrian ezagutuan handienetako bat. Errekorrak ura ezagutu zuenik ez da geratuko bizirik. Ez, baino segurasko ure ezagutu zutenen testigantza jaso duenik bai. Testigantzak nire amonak adibidez ure ezagutu zuena ez, Horreta meretzian jaioa zalako, baino bere aitak ezagutu zuen. Beraz, nik entzun dut ari zuzenean kontatutako. Kurioso hemen hiru belaunalditan iaia karlista detan kokatzen garela eta ez da hainbeste. Zure lagun baten amonak ezagutu bazuen gerra karlista, ja gauzak ez dira inurrun ikusten. Tira, arratsaldeko 5:25, 5 segundu barru eta 26 izango direlako, alegia esaldia bukatzerako, eta horren bestean guk aurrera egingo dugu, Josu Iztuetarekin La Gomera irlara egingo baitugu bidaia. Keep calm and bigarren kafea. Norbaiteke esango du folklorista xamar jarri garela ez dizuet ukatuko, La Gomerako musika bilatzen hasi eta akaso biderik laburrena hartu dudala. Bueno, bertako taldea da hau eta tango giroari buruzkantu egiten duena. Egongo dira, gaur egun sortzaileak La Gomeran gaur egun musika entzuteko moduan ere, baina tira, bai, giro arketipiko xamarrera egin dugu autua. Mi florecita de caña, morabita de cereza, mi florecita de caña, morabita de cereza, dame a beber. Josu Iztueta La Gomerara goaz, eta La Gomeraren modu askotara joan daiteke, ezagit nola joango garen, zein den bidaiatzeko proposatuko diguzun plana, ez da inbeste, bertan egontzarela, ez da? Nahi, duela 10 bat egunetok naiz bertatik, kokatzeko pixkat, geografik hortan, mapa hortan, Kanaria arkipilagoa berez egotez Afrikan dago, Makaronesia barruan hor arkipilago asko daude, eta bitako bat da Kanariak. Kanari uarteak, 7 irladia eta bat txikitxo batekin, graziosekin 8 dira, garai baten eskolan buruz ikaste ditun danak, ordenean. Beti gerora duela 20 bat urte Kanaria zan soli playa, norbait soldauzka jundakoa, norbait viaje noiosen jundakoa, enkargun bat, ekarri, radiokaseta edo erlojua edo tabakoa, eta lagun bat, Ramon Txolosegi biologo bat, igual nizpaita ipatu dut hemen dizalea, biologoa egazti zaletan esan zian, trekina oain senderismoa ere ditze zaio gazteleraz, baina mendian ibiltzeko paradisua Kanariar uartetan zeok. Nikola biratu nion, eta nola ez nun ezautzen inorarea oinez ibiltzea juntzanik, ez nion kaso, ondirik nion serio hartu. Gerora kontuatu naiz, baiet segia dela, 7 uarte, bakoitza guztiz desberdina. Zera zer ikusirik Lanzarotek Palmakin, da Hierrok Tenerifekin. Eta, hoietako bada Gomera. Gomera da, 7 erla hoietan, graziosak enduta, txikienan artean, 3. Aeroportu oso txiki badauka, baino iristeko ikua da barkuz iristea Tenerifeko Los Cristianos portutik San Sebastián de la Gomerara. Non dagoen esan da, merezido esatea dela uarte borobil bat, 25 kilometroko diametroa dauka, azaleraz esango egu 200 kilometro inguru, beraz ez da oso handia, eta izango litake flan baten antzekoa, goia dago 1500 metrota, eta handikan itxasoraino dijoa zolako amildegi barranko batzuk. Izango litzake flan bat garaibateko flanera itatik buelta eman, da plast, olako, zeo zer. Dan izitutu hain sageran kontetuko. Piskat kokatuko dugu, 25 kilometroko diametroak ematen ditu 200 kilometro karratuko azalera, esan duzu? Bai, mitxera, hori da Euskal Herriko lurralde historiko txikienak baino txikiago oraindik, bai. Zuk horrek esan nahi du erdigunetik ertzera oinez bizpahiru ordutan iristen zarela. Eta isla alde batetik bestera, hor gora berak alde batera utzita, baina flanaren goiko azalera hori bintzat zeharka dezakezula 4-5 ordutan. 5-6 ordutan. Bai, idea bat egiteko, Naparrok 10.000 kilometro ditu, Gipuzkoa 2.000 kilometro, Gipuzkoaren 5 bat gutxi gorara. Eta ikesan bezala,
Bai, eta esan bezala hori, goitik bera itxasora, 1500 kilometroietatik distantzia litzateke 12 kilometro itxasora, hori goiti bera kakabezela bi ordutatik mokoa, eta beti ora izaletekela 5 ordu. Desnibelak haundiak dira. Lehen maik egin du ziklismo retransmisio moduko bat. Inor pentsatzen badu Euskal Herrian daudela mendate igoera gogorrak jundadila bertara, zen 0-tik 1200 metotara nahi aina eo zein lekutatik jundare. 0-tik 1200, adibide bezala, 1000-tik 2200etara joatea bezalako xea da, eta hori Pirineotako mendate gogor baten desnibeletik gora ibiliko da. Zaskatu horrein buruan nik turmaleten zenbat metro igotzen diren, baina... Bai, azken erretik 1000 eta zehozer. Hainetatzen da itxas maila dala abia puntua eta 1280 altuena. Eta 14 kilometrotan 1200 metro igotzeko, bataz besteko desnibela 110, desnibela bataz besteko 110, esan nahi du tarteka 108 eta tarteka 112. Nik bilaketa egin du, Julen, turmaletik 1250 metroko desnibela, eta bataz besteko penditza hor 10 bueltan ibiliko da. Bai. Ez? Bueno, ez, gutxiago, zazpi markatzen du hemen. Badira kilometro batzuk hasiran, lehen 3 kilometroak nahiko etzanak eta horrek geisten dute. Baina, bueno, tira. Turmaletik gautzea bezala, baina nahi adin aukera, kostatik flanaren gainalde hortara lagomeran egin daitezkenek. Bizikleta elektrikoarekin joateako meni, Josu? Bai, alkilatze dituzte, eta uste eta arrakasta txua izango ala negozioa. Jende askok ematen du bizikleta, eta, bueno, atzerritar askok, eta, bueno, desafioetako badia, Tenerifeen teideko gainadetara igotzea bezala, 2100 hola itxasmailatik, bertakoa bada. Zango enuke pixkat, gainera, ezea flan hortatik, eta, flanaren adibide jarri dugunez, hola 50 barranko gesten diala radialki moduan, eta goran flanan gainean batzutan etxeko kopa izatea natazko zea bat, ez? Han ez dago elurrik, ez du euri asko egiten, baino egiten du euri horizontala edo, da itxasoan ezetasunez kargatuta dauden lainoak kondensatzen dira bertako landare dian, eta orduan, euri kantidadea handia ez da, baino biltzen da uraren zati handi bada kondensazioarena, ez? Horrek sotzen du baso berezi bat, eta ditzezaio izen zientifikoa lauri silba da, eta guk euskaraz hitz egiten dugunez, baten bati, geratuko bate irutu izaion euri silba otezan, da lauri silba. Bitxia da, olako baso bat topatzea, hain leku lehorrean, hori Tenerifen da ere gertatzen da. Eta odon, irudikatuko dugu, Irlan goiti bera barranko asko, amildegi asko, eta errepide dozena erdi bat, baina gero beran ez dauka errepide zirkularrek esango genuke. Osea, errezagoa da barkuz jutea. Santiago, Irlatik San Sebastián de la Gomerara, 10 kilometro, 10 minutu barko azkarrean, baina karreteraz jomar badezu, inbadezu 0-tik 1300 eta beste barrankotik jetxi. Nik ez ditut, ezagutze ditut noski Noruegan da lekuak barkuz jutea, azkarragoa dena, karreteraz jutea, baina fiordotan batipat. Baina, bitxia da, Gomera... Barko eipatuzu, pirauan aritzeko ere egokia da, edo itxasoak gorgotzen du rarroketan? Aizea jotzen duen lekutan itxaso aserra dago, baina leku babesak ere baditu. Hala ere, arkaitz asko daude, eta behin abitu ezkeo, geratzeko... Bide luze xamarra egin behar. Bide luze xamarra, eta segura asko, olatu ondi xamarra lima daude, olatuak edo arkaitzean lertzen dira, beraz, geratzeko asunto txarra, eta edo ondartza aldapatxu batzutan olatua puskatzen dira. Hori ere ez da errezena izaten pira guazateratzeko. Buelta eman da buruz bera gatzeko, baina, segura asko eguraldi baldintza onakin itxaso bare da hola jakinda eta bar. Nik uste, paradisua bintzat ez da. Ez, horretarako baleak eta mezela, jende asko juten da menorka irlari buelta ematea, eta paradisua baldintza honekin. Eta uda giroan ere beti ere... Baina txarra baldima dago, ez dago itxaso goxorik euraldi txarrekin. Dice que te vas, pero no me llevas, pero no me llevas, pero no me llevas.
bueno, kantua proposa, ze Lagomerara joan gara, eta antxe jarraitzen dugu. Tira, beraz, bueno, geografikoki nahiko leku bortitza esan dezakegu, ez? Josu, aipatu duzun 50 radioiek, jaitxiera hoiek, akaso abentura kirorerako ere egokia, ez dakit barrankismoan eta aritzeko ere aitzakiak eta aukerak emango ditu. Goran, flanaren gainalde hortan, nila adibidea oso neure egin dut, bai. Dena laua da, edo bertan ere badira, gora berak? Badia, baino txikia dira, goikalde hortan ja ez dago desnibela hundirik. Bueno, lehen esan dut barku ziri, aeroportu txikia badago, baino 180 barku ziristen da, 70 hamarkada arte etzion barku linea regularrik, horrek esan aizuna aislamentua totala zala. Hori inoiz aipatu dugu hemen bertan, badagola insularidadea, izango litzake Kanaria irla daukatera, eta gero doble insularidadea. Doble insularidadea da irla nagusi baten irla satelite izatea. Osea, nahi du, aislatua dagoenaren aislatuagoa izatea. Area zuzeren amatea garestia danaren garestiago izatea. Eta lehen esaldia itxaso txarrik ez dagoela, barkoan irakurri nuen esaldi bat gazteleraz. Calma chicha no hace buen marinero. Zan ez zela, itxasgizona zailtzen da, baldintza txarreta, netzan da, kubiertan donen ez da, hori letok. Hori abisua da, jende asko mareatuta iristen baita itxaso txarrekin gomerara. Eta bai, barrankismoa egiten da gutxi, eskalada leku batzu badaude garaibateko lako roke arkaiz batzutan gutxi, gehiena oinezko ibilbidea daude edo bizikleta ibilbideak. Eta oinezko ibilbideak badaude, bueno, oso gida onak ere bai, hango ibilbidei buruz eta esan dezakegu 15 kilometroko 8 bat etapetan egiten dala buelta bekalde hortan, osea flanaren platera alde hortan. Eta gero badaude zeharkako 3 eguneko zeharka alde batetik besteako etapak 6-7 ordukoa dira, batzutan herrira iristeko gutxixio. Azpiegitura askorik ez dagoenez, badago etapa osoa, hilabeti etapa osoa, ez dago etapa erdirik. Beran, kostan bertan ere herriak badira? Bai, badira, bai. Baina batiri bestera heltzeko igu egin behar da, pentsatzen dut. 5 herri handi daude, batzuk, danak daude kostaldean, herri handiak, eta San Sebastián de la Gomera, Santiago, Valle Villahermosa, eta olakok. Eta, garraio publikoa badago, taxisek ere badaude. Ibilbide politak antola daitezke, logistika ondo antolatu ezkero. Eta, ura garraiatu ezkero. Gaur egune eguraldian olakoa izango dan jakinda, errezagoa da, behar dan janari hartu, eta, gutxi gorera zenbat ur beharko ezun antzematea, ez baita gauza bera ez baita gauza bera 6 orduz eguzki galgatan ibiltzea edo eguraldi fresko batekin Laurisilban sartzea. Laurisilban sartu ezkeo, hau irikita eman dare hidratatzeko moduntzean. Euri horizontalakin. Gracias! Hementxe, los Bajip de la Gomera entuten ari gara, etxan da bezala, kantu pixkate tradizionaletara jo dugu, baina tira, la Gomeran ere izango da ez, tradiziotik haratago, gaur egungo kultura, bizitza, gastronomiagatik ere galdetu behar nizun, Josu ez dakit, insularidade bikoitz horrek ere eragiten duen bertan, produktuak noski helduko dira, La Gomerara, baina ez dakite, Kanar irletako pixkate zeharkako gastronomia ere baduen, edo baote duen La Gomera gastronomia propiorik edo joera propiorik? Kanaria duarte gehienetan, ez dakite bereak edo Afrika ipagaldeko tribuan noiz iritsi ziren, guantxe aurrekoak, oso bizi baldintza gogorretan iraun dute kolonizatu arte, 1500 urte arte. Zer gutxi produzitu, ardi batzuk, ahuntz batzuk, gari irina, harto irin pixkat, gofioa egin, datilen batzuk, miel de palmera eta olako batzukin, olio batzuk, oso bizimodu gogorrean bizitu dira. Eta horregatik egon da hainbesteainoko emigrazioa. Beste erletara bai, baino asko Kuba eta Venezuelara. Asko.
Horregatik gaur egungo folklorean ikuste fusio moduko badela, bertako musika tradizionala eta gero ritmo, karibeño edo ez dakit nola ulertu behar dan. Eta hori oso nabarmena da, jende asko da emigrazioan jun da etorritakoen ondorengoa. Osea, ez da arrotza esatea, guk hemen Euskal Herrian esaten asko, nere atxonan anai bat eta Argentina ontzan da, nere amonan ez dakizein Uruguayen ontzan da. Esan nahi, gerra aurreko emigrazio, ez emigrazio politiko, beziet emigrazio gosetik edo ezinetik, bai. Eta hori gan oso nabarmena da. Gomerak oso orografia gogorra dauka, lantzen dan lur guztia bankaletan egina dago, terrazatan egina dagoan, hemendikan usturrea imaginatuko bagez nubezela, izaskun aldeaino zela isamar hor hilitezke bankalak errezago, baina hortxe izaskundikan agoniko aldapatak goraino, dana bankalekin ikusiko bagenu bezala, bankaloiek noski abandonatzen juntzean aurrena aurrutikoak, eta pixkanaka gertuagokoak ez. Ulertu behar da, ura orografia horrekin, klima horrekin, eta horrek esplikatuko luke Silbo Gomero bezalako komunikazio sistema bat. Horrek esplikatuko luke txistu bidez komunikatu alizatea lehen aipatugun kainoi baten alde batetik bestera. Bate galdetzea beste batei, haizu, lau hauntz galdu ditut eta besteak erantzutea, lau altzian eo bi amata bi txiki, eta besteak esaten dio, ez, hiru handi eta txiki bat, eta halako lekutan ikusitut, edo halako, hori txistu bidez, adieraztea. Silbo Gomero UNESCOko ondarein materiala izendatuta dago, eta galtzear egontzan, 70. hamarkadan, hemen gauza asko bezala, erabiltzeztan zer galdu egiten da, eta legazpiar bat, euskaldun bat, Rogelio Botanz izeneko batek, lana handia egin zuen bertan, Silbo Gomero hori hezkuntza sisteman sartu alizateko eta rekuperatu alizateko, eta ez beha bakarrik, jende gehiago ere bai, eta nik usteet berari asko zor diotela. Beha Silbo Gomeron, espezialista da, apasionatu da. Ez dute honen batean Euskal Herriera ekai beharko genukela, adierazteko, hemen bersolaritzarea hezkuntza sisteman sartua dago, beste gauza batzuk ere bai, baina, nola desagertzen dagoen zerbait errekuperatu liteken, noski ez pasioakin, intentzioakin bakarrik lagundu zuten bertako kabildoak eta gobernuek ez, baina, daia Silbo Gomero, ez da bakarrik Gomerakoa, badago Asociación del Silbo Gomero Tenerifen ere bai, Rogelio Botanz da horren errudun esatea modu txarra da, baina Rogelio Botanz zor dio asko Silbo Gomeroko. 4.000 kontzeptutik, 4.000 kontzeptu inguru adieraz zitezkeen garai batean behintzat, Silbo Gomeroren bitartez ez dakit orain maila horretan izango diren, edo, beste bizira onte linguistiko baten mailan da biltzen, baina ez da makala. Inor pentsalezak ez, lau zarata jaurti eta ez, hizkuntza oso baten errepresentazioa. Oker izpan Josu, gazteleraren hitzetan oinarritutako alako kodifikazio bat bihurtu zen, ez? Bintzatu urtetan. Baina beste hizkuntza bat uzan ere egin itezke adostu ezkero gauza batzuk. Beak esate zuten, garai batean, beraien bizimodua baldimazan oso lurrari lotua, animaliei lotua, bazekiten nik indako txistua etzala sarrera bukatu aldia ina ez aurren aitezan kontestualizatu, kontestualizatzeko izango zen, hauntza eguraldia, ikusi aldeka alako, badator, eta gero horren inguruan hori kontestualizata hori afinatzen zuten asko, horri buruz aizian ez da esatea, zeba suspensoata dituzu zure semeak, berantzen du lau edo bost, baldima daki zertaz galdetzen ari dan. Odon, berek aurrena egite zuten, goazen gaia konkretatzea, konkretatze zuten, eta gero detailetara jetxi ez. Ikusgarria, ni Rogelio behakin egon ginen, ez orain gotxandan, aurreko batean, eta izugarria da, bai.
Eta de balde ematen diot herriaren belarriari. Rogelio Botanz bera, ari gara entzuten? Jode, bai. Egazpiarra soldauskarea juntzan, bertan maite mindu zan, eta personaje bat, han ezagunagoa da, hemen baino, Pedro Guerrakin da ere batera kantatutakoa, Nueva Canción Canarian sortzailetako bat, 76 urte ditu, arekin kafea hartzeko gehatzen mazea, bigarren kafea hartzeko gehatzen mazea, arekin dozena diagillo prepatu, ze, bueno, personaje ikaragarria. Hemen ikusten ari nez, 1985ean, Pedro Guerrarekin batera, Taller Canario de Canción taldea sortu zuela, 70 hasi zela musika egintzan, eta marka horretako azken urteietan, Kanarietara ontzela bizitzera, zuk esan duzunaren bidetik, ez da? Solda euska egitera joan, eta bertan... Hoi bera da, bai. Bera, etxalarroita maostu urte edo ditu, eta hoen dala, demora utxinik ez dut telebista asko segitzen, Espainiko telebistan programa badago, eta atxasemeak azaldu dira bertan, etxalarroita mala urtekin, gerra garaian iesi indakoa, eta olako azan da jotan bat kantatu zaitasemeak azaldu dira, atxona, larroita maostu urtekin, platoa iuta. Gogorrena dirua, nire poesia oso merkea da. Hementxe, beraz, Rogelio Botanz, eta hemen bada lan bat mai Alfonso Sasteri eskenitakoa, bere bakarkako ibilbidean, 2004ean. Alfonso Sastreren dramaturgiaren eta lanen inguruan inoiz hitz egin dugu, baina bide batez ikusi dut lotura aipatzeko gaur bertan Tolosako Topiken Lizarri elkarteak eta Galtzandi euskara taldeak antolatuta Alfonso Sastreren bilobaden pianista erraldoi batek, Iñar Sastrek, Ane Etxegoienekin batera, Jurre Ugarte idazlea, Joseba Sarrionandia eta Jose Mari Iturralde, eta ez dakit, Xabier Lizardiren obrari edo bueltaka, hariko direla alako ikuskizun literario musikal eder bat eskaintzen. Arratsaleko 7 izango da hori, baina sentitzen dugu soldautaren kulturari ez diogu main egin nahi, baina ez dago sarrerarik, ez da guretzat ere. Soldauta, ez guk esango dugu ez dagoela sarrerarik, hori ere ezberdina da. Josuren garaian solda euska saiestu nahi izate zen, eta orain soldauta saietsi nahi izaten du. Oso merkea da, herriaren... Josuren garaian eta Mairen garaian. Eta de balde ematen diot herriaren belarri. 12 minutu arratsaldeko 5etarako, eta Josu Iztuetarekin Lagomeran gabiltza, ez dakit Josu, aipatu ditugu Lagomeraren nahikoa kontu, entzuten ari den edonork, izan ziklista edo izan ibiltari edo izan kulturzale edo izan hizkuntzen maitale, edo nahi duena dela, Lagomera oso proposamen interesgarri sentitzeko, baina ez dakit beste zerbait aipatzeko geratu zaigun, edo azpimarratu nahi izango tezenuken zerbait gehiago. Seguro asko irla guztien artean ez da ezagunena, La Palmara jende gehiago jungo da, Sumendia eta gero, Lanzarotea noski, Tenerifea errezagoa da, merkeagoa da, baina Gomera bada urruti ez dagoena propio juma da, ez dago pasaeran, irlak ez daude pasaeran, baina hori baina urrutixo hierro ere badago, baina Gomeran ikuste merezi duen lurralde itxasoz zinguratutako lurralde interesante badala. Josu Iztueta, plazar bat, mila esker, eta hemendik aste batutara izango zaitugu berriro gurean, eta egingo dugu berriz ere bidaia nahi duzun tokira. Vale, urrengo arte. Eskerrik asko. Eta arratsaleko 5etara bidean, guk gaur bertan bere lan berria eta bere lehen lan luzea aurkeztu duen Sara Azurzaren kantonekin egingo ditugu urrengo minutuak hemen berriro erakutsi zigun, ustelak ere duela aste batzuk ezagutu genuen, hortxe Gartxote Unsainekin egindako elkarlanean, baina bere disko luzea iritsi da. Gaur bertan, tartean 9 kantu, datorren asteazkenean gurean izango da, eta gauero kantu hau eskainiko du. Ez dizuegu kontatuko nor joko duen pianoa.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. My lonely days are over. And life is like a song. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Mila 1928an Los Angelesen jaio zen Eta James, eta gazte-gaztetatik otzandu ezinezko piztia izan omen zen. 60. hamarkadan Etak bere baliabide guztiak utzi zituen agerian, eszenatokira igotzen zen bakoitzean emakume adoretsu eta lotxagabe xamarra bilakatuz. Eta hile hori izatera ausartu zen emakume beltza, bino konpainia txarrak, harreman toksikoak eta heroina ere izautuzun Eta Jamesek. Maitaleak hautatzeko ere etzun agian begi onik izan, bat bino gehiago izan ziren nonbait bere bizkar negozioa egin zutenak. Bino gizon manipulatzaile haiek bere maixurik onenak izan zirela aitortu izan zuen Eta Jamesek. Edo nolare, horre guziak etzion kantatzeko zuen doaiari eta indarrari eragin, eta arazoak arazo, 20. mendeko bluesaren eta soularen erreginetako bat izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Arratsaleko 6etarako 4 minutu terdi aurrera goaz bigarren kafean naiz irratien. Naiz irratian bigarren kafea. Miguel duerme en la calle, Juan 23, por la tarde lo verás, tocando en la principal, su guitarra siempre fiel, duerme junto a él, lo que saca pa' comer y pa' beber. Canta un corazón que está cansado de vivir siempre fuera de control. Busca la ilusión que le vuelva a hacer reír. Solo tiene una canción. Si hace frío abrígate con cartones y la piel arrugada sabe que Lafuaren kantu zahar eta mitiko xamarrau iradoki digu gaur jaso dugun eskakizunak, hain zuzen ere Donostiako Harrera Sareak gaur arratsaleko 7etarako deitu duelako manifestaldia. Udaletxe parean, Donostiako udaletxe parean izango da arratsaldeko 7etan. Abrid la sirena iriki lemapean, hotzaren aterpetxearen irekiera eskatzeko.
azken egunetan hotzak gogor ari da jotzen Euskal Herrian, euria ere presente, zetasunak ez du laguntzen, eta denok gabiltza. Gaur atzo baino hotzago, gaur zertxo bait gutxiago, bai, gradu baten gora beheran, berogailu, beroki eta aterpe bat, etxe bat, teilatu bat dugunok, ez dugu alako kezkaren beharrik. Baina kalean bizi den jendeak erabateko krisi egoera bizi du horrelako hotz eta eguraldiarekin. Donostiako aterpetxea La Sirena ixteko erabaki hartzen du, udalak, baldin eta aurreikuspen bat topatzen badu urrengo egunetan temperatura gradu bat edo 2 gradu igoko dela esaten badu. Eta erabaki honen aurrean berriz harrera sareak manifestazioa deitu du. Eskatzen diote udalari eguraldiaren iragarpenak temperatura are baxuagoak iragartzen jarraitzen duen egun hauetan, La Sirena irekita mantentzeko. Ostiralerako 3 gradu, 2 gradu biharko, 3 iganderako. Halaxe diote, gobernu talde honek neguko egun guztietan La Sirena irekitzeko egiten ari gatzaizkion eskaera onartzeari uko egiten dionez, gutxienez koherentzia eskatzen diogu bizitegi baliabide hori noiz erabiltzea erabakitzen duten adierazten duen irizpide murriztailearekin. Edo presioarekiko sentikorra da eta bihar udaletxean kontzentratu behar dugun entzun gaitzaten. Halaxe galdetu zuten duela 2 egun eta noski erantzuni jaso ez dutenez, gaur manifestazio izango da elkarretaratze hori arratsaldeko 7etan La Sirena ireki hotzaren aterpetxearen irekiera eskatzeko. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Arratsaldeko 5 ditugu eta bagoaz zuzenean Naiz irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Oñatz Aizpurut lankidea. Antxe dugu eta Oñatz, arratsaldeon. Arratsaldeon bai Inigo eta arratsaldeon entzule guztiak. Nafarroan dakizuenez, medikuen esklusibotasuna dugu ahotan, guztioi eragiten digun gaia delako. Nafarroako medikuen sindikatuak ere berau kentzeko eskatuz dakizuenez greba deitua du otsailaren 1 aurrera mugagabea eta azken orduetan badirudi Nafarroako Osasun Sailak proposamena igorri diola sindikatuari greba bertan bera uzteko. Santos Indurainek Osasun Kontseilariak berak adierazi du idatziz bidali diola proposamena eta espero duela 2 egunen buruan gehienez bueltan ematea erantzuna Nafarroako sindikatuen medikuak. Nafarroako gobernuak ahalik eta askarren itxi nahi baitu lan gatazka hori, medikuen sindikatuak greba mugabera ez du nahi jotzea, maiatzeko hauteskunde kanpaina ate joka delako. Helburu honekin bilera egin zuten atzo bertan 2 aldek eta jarrerak hurbildu zituztela esan du Indurainek. Osasun departamentuko buruak esan du proposamenetako batzuk direla, sindikatuen medikuak planteaturikoak. Beste medikuei sare pribatuan aritzeko aukera emango lieken puntu bat, esklusibotasunagatik jasotzen duten diruari uko egin gabe eta beste batzuk dira nolabait osasun bideak egindakoak osasun sistema hobetzeari dagozkionak. Gaiaren inguruan, hain zuzen, gaurkoan eskubide sozialen kartak oharra kaleratu du eta eskatu dio Nafarroako gobernuari ez egiteko xantaiari men, alegia osasun bideako medikuen esklusibotasuna mantentzeko eta are gehiago, kasu honetan Euskal Herriko eskubide sozialen kartan Urkulleren gobernuari baldintza hori martxan jartzeko eskatu dio. Uste baitute desberdintasunak areagotzen dituela herritarren artean esklusibotasuna kentzean. Diru gutxi duenak osasun publikora jo behar du derrigorrez, baina pribatua ahazten da bide berean eta publikoa okertu. Horregatik, gehiengoaren kontra egitea dela diote, non eta osasuna oinarrizko eskubidea den lekuan. Nafarroko medikuen sindikatuaren jarreraren aurrean, eskubide sozialen kartak gogoratu du, sindikatu hau inoiz ez dela kexatu osasun publikoan murrizketak egin direnean, eta orain euren patrikak eta privilegioak handitzea nahi dutenean, xantai egitea onartezina dela diote. Enpresa pribatuen mesedetan, publikoa ahultzeko estrategiaren kontra mobilizazioak egitearen alde agertu da ere, eta Gasteiz eta Iruñako parlamentuei eskatu die osasungintza publikoaren aldeko ekimenak onartu ditzaten. Nazioartetik berriz, gerra hotxak ditugu nagusi, batetik Israelgo indarrek Jeninen okupatutako Zisjordanian egindako sarraskia gertatu eta ordu gutxira Gazako zerrendan
Israelgo armadak aire erasoa burutu baititu. Israelgo armadako bozeramaile batek dio koheteak bidali dituztela edo bota dituztela Gazara. Hamasi hegazkinen base militar bat erasotu izana leporatu baitiote. Bitartean, Joak Galan, Israelgo defentsa ministrak prest egoteko dei egin die bere indarrei lanean jarraitu behar izanez gero, edozein momentutan bertara sartzeko deia eginez. Eta Ukrainan gerra hotxak jarraituko du nabarmen izaten, Josep Borrell bera, Europako Batasuneko diplomazia arduradun nagusiak, Ukrainara tankea bidaltzeko deia egin dielako estatukide guztie, beraz diplomazia baino gerrako arduraduna esan genezake. Duela gutxi, Europar Batasuneko zenbait herrialde gogoratu Ukrainari laguntza militarra handitzea erabaki dutela, eta gaur, Pretorian, eman du prentxaurrekoa Josep Borrellek, eta bertan Hego Afrikako ministroarekin elkartu da. Borrellek dio hori dela egokiena tankeak bidaltzea eta Europako Batasuneko estatukide guztiak gonbidatu ditu horretara. Mendebaldeko aliatuek Ukrainara borrokarako gurdia bidaltzea erabaki duten moduan. Ukrainako gerra bezalako egoerek eragindako ingurune geopolitiko ezegonkorraren aurrean Borrell pozik agertu da foro honetan Hego Afrikaren eta Europako Batasunaren arteko elkartze estrategikoak ibilbide positiboan aurrera egin duela. Azkenik hori bai, kontuan hartu behar da, Hego Afrika Errusiarekin batela BRICS blokearen kide dela, berez, Hego Afrika bera Errusiaren aliatua dela. Eta azken aipamen bat, kasu honetan, gaur istripua izan baita, eta duela gutxi bideo bat ere jaso dugu, langile bat zauritu da, larri gaur, Martzilean, AHT-aren korridoreko obretan izandako lan istripuan, 11:30 bueltan, badirudi kamioia irauli zaiola, behargin honi, barruan atera ezinik gelditu da, eta larrialdi zerbitzuen eta suhiltzaileen laguntza behar izan du bertatik ateratzeko. Bazken orduko hauek aipatuta, Inigo berriz ere seinalea itzuliko dugu, bigarren kafeko lagunei, gu berriz arratsaldeko 6etan itzuliko gara azken ordukoarekin. Eskerrik asko, Oñatzaizpuru, horixe azken ordua sanda bezala, arratsaldeko 6etan, informazio gehiago eta zabalagoa informazioaren arian. Bagoaz aurrera, oraintxe, 5 minutu diren honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Musu truke eskaintzen ditu Street Art Cities plataformak 2022ko grafitirik onenerako izendatuen zerrendan sartu izanak are eta gehiago piztu du azken aldian Nestor Otañoren gainean piztuta dagoen fokua. 19 urte besterik ez ditu gazte pasaitarronek, baina bere bizitzaren eren bat daramaia da grafiti eta pintura artean. Txikitan, eskolan aspertu egiten omentzen ohiko ikasgaiekin eta liburuen azpian gordeta izaten zituen horrietan marrazkiak egiten aritzen omentzen. Etxean ere horretaz jabetu ziren eta zaletasuna hain handia zela ikusita, egoak moztu beharrean bidea zabaltzea eta oztopoz garbitzea erabaki zuten. Nestorrek bere bidean aurrera egintzezan ahalik eta modurik erosoenean. Zure txegutxa pitatzen. Idea arrasteaz gain, aitak ere elkarbanatzen du, zuen edo du, semearen zaletasuna eta biak batera aritu ziren ikastaro batean. Azken urteetan, asko izan dira, Nesgraf izenaren sinadurarekin egin diren grafiti, hormairudi eta bestelako lanak. Azkena, Gabonetan Ibarran margoturikoa. Kalei eta hormei kolorea eta bizia ematearekin, denoi ere bizia ematen digun bikotea, gonbidatu dugu gaur, bigarren kafera. Aitor eta Nestor Otaño aitasemeak, arratsaldeon eta ongi etorri. Barka idazue, ze beharrezko mikrofonoa iriki gabe dago. Nestor entzuten dugu, Arratsaldeon, bai. Eta Nestorren aita ere entzun dezakegu dagoeneko. Arratsaldeon biei. Aupa, arratsaldeon. Zer modu zarete? Oso ondo. Ondo. Bai. Bueno, ez dakit, jada hemen bigarren kafeko laborategi honetan badara matzazuen minutu batzuk, ez dakit, margotzeko moduko hormarik edo, ikusi alduzue? Bai, batzuk ikusi dugu. Bai. Txuri gehiagi dago. Bai. Nigo,
Hori iretzako duk, Zer. Iaz, hemengo nagusia eta entzun duk txuri gehiagi dagoela hemengo hormetan. Ojo! Ojo, kuidau! Hori ez dakit. Zuek segi entrevistan, nik aukeratuko dut horma eta bukararako negozio txiko dugu. Bueno, Aitor Nestor, sareran aipatu dugu Street Art Cities plataformak 2022ko grafitirik onen aukeratzeko zerrendan sartu ditu zure bala, Nestor. Azken berria ni daukadan abentza da, Pasaiako horma irudia 10 onenen artean sartua dela. Nola hartu duzu, berria? Ba, osongi, egia esan sorpresa bat izan zen, ze nintzen konturatu eta ja dei bat jaso nuen, hori, esan ez, lehenengo 10 artean nabilela, eta nintzen ez da konturatu, deian gatik, bestela, nintzen konturatzen. Urtarrilaren 31 arte uste du dagoela bozkatzeko aukera, Aitor Nestor, ez dakit, edonork eman dezake botoa edo nola da hori? Bai, dozeinek eman dezake botoa. Egin behar dana da Play Store edo App Storetik aplikazioa jetxi, eta gero hor izena eman, erabiltzaile bat sortu, eskatzen dute emaila ematea bai, tramparik egon ez dadin, eta gero bozkatu daiteke. Berez, 10 horma irudi bozkatu daitezke. Bakoitzak 10 horma irudi bozkatu ditzazke. Bai. Azkenean, mundu mailako errekonozimendu moduko bada, pentsatzen dut, Nestor, zu grafitiak eta mundu honetan sartu zinenean eta afizio hau sortu zitzaizunean, buruan etzen, sari bat irabaztea izango, baina tira, pentsatzen dut, horrelako errekonozimendu baten atarian egotea, gero irabazi edo ez irabazi, gertatuko da gertatu behar duena, baina horrelako gauzek ilusioa emango dutela eta arrotasun bat ere sentiaraziko dizula, ezta? Noski, bai. Hasieran ez nintzen ere burua olako konkurtso baten ikusten, baina bueno, hori azkenean lortu dugu eta ja hemen egotea ja hori bat da. Askotan esaten da ez, disiplina ezberdinetan finalak irabazteko jokatzen dira, hemen finalen iristerak ez du ezertako balio, esan dugu, ez dakigu zer gertatuko den. Irabazten baduzu, zer? Ospatu beharko da edo zer? Bai, noski. Nola? Bira honintzen pentsaten, zeintziaten galdera hau. Ondo gongo litzateke, ze bagaude dago murales lian, ondarruko murala, ni eta bai dago tuterako murala, ez tiamengoak, baina festival bat antolatzea eta gu hiru hiru muralitea o hiruen artean bat itea, mural bat itea eta ondo gongo litzateke egia esan. Bueno, hori, saria irabaziga bere, egin litekeen egitasmo bada, ezta? Horregatik, bai. Bueno, guk idea hartu dugu, egiten baduzu deskuiduan abisatu, enteratuko gara, eta jarraituko dizugu zalantzarik gabe. Bueno, Nestor, Aitor, aipatu dugu sarreran, zure 19 urte dituzula, baina kasik esan genezake bizitzaren eren bat edo gehiago, mundu honetan murgilduta edo daramazula. Konta iguzu, nola hasi zen guztia edo noindik sortu zitzaizun zaletasuna? Bai, bueno, azkenean esan dezun bezala ez, klasean komila tartean aspertzen nintzen, eta hortikan ja hasi nintzen margotzen, paperean, eta gero ja ikusi nituen, hasi nintzen ikusten grafitiak, YouTubeen YouTubeen, eta galetikan noski, eta orduan hasi nintzen firma bat sortzen, hasi nintzen Nesh firmatzen, eta firma hori lantzen, eta gero ja erosi genituen espraiak lagunen arte eta hasi ginen hortikan margotzen. Margotu nun arte, esan dezun, ez dakit esan dezun, baina furgoneta bat firmatu inun. Hori ez dut esan baina irakurri dut, ikusi dut, enkarez eta prestatzerakoan irakurri dut. Bada ez duzu esan. Ez du, gero itari galdetzeko asmoa nuen, furgonetaren kontu hori. Nola joan zen, baina jada aipatu duzunez, kontazazu? Bai, furgoneta bat firmatu nun, eta kasualidadez furgoneta hori aitari aurreratu zion, errepidean, eta berak ikusi zun. Eta bueno, errekonozituzun ere firma, zen ere izena Nestor da isakin, eta Nesh firmatu nun, eta Nesh firmatzen dut egia esan. Orduan bari, errekonozituzun firma, eta bueno, hasi ziren muralista bat bilatzen, hobi edo hobi hau bai, bideratzeko esateko erabatean. Eta bueno, aurkitu zuten muralista bat, eta kurtsoak egiten zitunak, eta behar zitun lau pertsona kurtsoa ateratzeko. Orduan nik aurkitu nituen 2, orduan ginen 3, eta orduan esan zuen horreitak, nik apuntatuko naiz. Eta azkenean bukatu genuen bakarri aitatari kurtsoa, eta handikan ja biak batea ziginen margotzen.
Aitor zuri egin behar dizute galdera. Ez dakit, autoan zoazela furgoneta batek aurreratzen dizunean, eta zure semearen sinadura ikusten duzunean, niri bi erreakzio posible etortzen zaizkit burura. Batetik, artista zeukaz semea, eta bestetik, ederrak entzuko dizkik etxera joaten aukenean. Zein izan zen zure reakzioa? Lehenengoa bigarrena izan zen. Eta ez dakit nola ikusi nun sinadura, ez dakit kasualidade bat izan zati, berez furgoneta egon sinaduraz betea, sinaduraen artean ikusi nun Nestorrena. Eta Ixaren gatik, Ixarekin jarri gainolako izena, pentsatu nostra, Nestor da, eta orduan lotu nituen hainbat gauza, ikusten nun etxean, bideoak ikusten, etorri zitzaidan emazteak ez kontatu zida, o esan zidana, Nestorre grafitia margotu nahi ditu, lotu nituen gauza guzti horiek, eta zan, hauasi da, grafitiak egiten, kaletik dabil, eta arazoak izango ditugu, hau geratu behar da, kriston bronka botako diot, etxe iristean, baina bidean, pixka pentsatzen joan nintzen, niri ere ikaragarri gustatzen zain margotzea, eta esan nun, eta margolari izan nahi nuen, eta ez nuen lortu, egin ditu nire pinitoak edo nire lanak, baina esan nuen, agian, zergatik ez lagundu Nestorri, zergatik ez komentatu duzun bezala bidea erreztu, eta horrela egin genuen. Eta hor, lehenengo urratxo hori edo bidearen astapen hori, Nestorrek berak aipatu duen ikastaro hori, ezta? Laugarren bat edo pertsona gozatzeko behartzela, eta azkenerako biok amaitu baldin bazen duten, esan nahi du, zuetzinela joanan kupoa betetzera, baizik eta interesa bat zenuela, eta zuri ere zerbaiterako balio izan zizula. Hori da, nik ingenieritza ikasi nuen, eta ingenieritza ikasten egolak, dauzkagun krisiak, unibertsitatean eta esaten, hau ezai gustatzen, hau utzi nahi dut, margolari izan nahi dut, eta bukatu bezain pronto, urte sabatiko bat hartu nun, inglesa ikasteko, eta Londresera junitzen, baina benetan margotzera junitzen. Erakusketa bat egin nun, Londresen museo pila bat daude, Debaldekoak, National Gallery, ikusi nituen artista pila bat, eta gero irakaskuntzan hasi nintzen lanean, lanbideziketako irakaslea naiz, eta pentsatuz, arratsaldetan libre izango nuela margotzeko, eta 13 urte pasan ditun margotu gabe, Nestorrek sinatu arte, furgoneta hori sinatu arte. Beraz, seinale bat izan zen, sinadura hori. Hori da, bai, ez dakit, nondik etorritako furgonetaren jabearen berri izan duzu inoiz? Entzuten ari da. Argazkia daukagu, agian matrikula ikusten da, argazkian, baina ez dakit. Nik uste sari hori irabazten duzunean, irabazten baduzu, Nestor, lehenengo zein baduzuna da, tipa horri idatzi, eta esan nahizu, haunin nintzen, eta orain, beste bueltat emango diogu, ez dut garbituko furgoneta, baina furgoneta guztia tuneatuko dizut grafiti erraldoi batekin. Beraz esan genezake, orain espala badela, baina horrez enborrara izan dela. Ez dela Nestorri etzaiola zaletasun hau beste nubaitetik etxetik etorri zaiola. Bai, baina nik ere ez diot erakutsi, egia esan, jendea pentsatzen du nik erakutsi diotela, baina, keba, berak beti da nik eukidu margotzeko zaletasun hori, eta erreztasun hori, eta gaur egun esango nuke berez, desberdin margotzen dugula, baina ni baino hobeto margotzen duela. Akaso, mugarik ez jartzea ere bada laguntzeko modu bat horrelako disiplina batean, ez dakit oraindik ere existitzen den dogma hori ez, kaleko artea deitzen zaio, baina grafitiak eta kaleko hormak margotze hori, oraindik ere hainbat lekutan hala izango da, gaizkileekin ere lotu izan da, ez da esan badago dogma bat oraindik ere badela zerbait txarra, eta ez dakit horregatik esaten izun, ez mugatzea soilik jada laguntzeko modu bat ere badela. Eta ez mugatzea, erreztea, lekua jartzea sortzaientzako hori oso garrantzitsua da, segurazki arazo asko saiestuko genituzke, beste jende bate jarraituko luke margotzen egiten duelako, kontzientziatua dagoelako eta egiten du nahita, baina bai, ez mugatzea, errestea oso garrantzitsua izango litzateke. Uste, gainera gertatu izan zaigu askotan baimenarekin margotzea eta espraia mugitzen hasi bezain pronto badirudi pentsatzen dutela arma bat daukazula eskutan eta polizia gertzen da. Askotan dago baimena daukagu, ez da jatzen gainera adierazten ze margotuko dugun, begira hau margotuko dugu, baina keba, jendeak... Eta ez bakarri espraia, gainera gero ikusten diaten eri, naizela gaztea,
Bai. Ez dakite pentsatu den, baina... Oso kuriosoa, goitala gutxi uste Barski azken erakusketa, Bartzelona leloa edo, dema dela kaletatik museora. Badirudi pauso handia dela, baino museoan badago artelana da, kalean jarritzen badu, ez da oraindik artea, ez? Oraindik asko sakondu behar da kontzeptu hortan. Gamberrokeria, ez? Oraindik ere kalean baldin badago... Bai, nik ere esango nuke museotatik kaletara. Ez alderantziz, ez esango nuke, ez? Bai, eta askotan museoek behar dute, kalera heldu, jendearentzat ikusgarri egin, baina, bueno, ni ari naiz ja Julen pentsatzen, hemengo pareta txuri hauetan... Esan duzu pareta txuri ikusi dituzuela, hau ja martxan jarri da, Bai. Ikusi berri dut Chet Bakerren lan bat, ez dakit Nestorrek oso Chet Baker zalean naizela, eta hor ikusi dut, eta esan dut, ze gauza edarra dauden hemen negozioak egin behar ditugu, baina arratsaleko 6 aurrera egingo ditugu, gero oraintxe Instagrama erakutsiko dizuegu streaming bitartez jarraitzen gaituzuen hoi, ikusezazuen ze lanen inguruan ari gara, eta zer egiten duten, baina zuk segila sei. Tira, Nestor, nik aitortu behar dizuet, oso txarra naizela, marrazketaren mundu honetan, eskulanetan orokoeran oso txarra naiz, nik ulertu dezaket horritxo batean edo din alau batean marrazki bat egitea, baina gero hori nola eramaten da hor matzar edo zutabe handi batera, esplika idazu. Bai, daude aukera desberdinak, berez. Egin ditzakezu kuadrikula, oain modan dago deitzen dana superposizioa o superposizion gazteleraz, dela hartzea hartzen dezu indako diseinua o marrazkia, dina lau baten egindako marrazkia, eta digitalen jartzen dezu pareta gainen, baina transparentziakin. Orduan, berri hasiko naiz, margotu behar dezu, inbar da kuadrikula espezie bat paretean, nahi dezu nahi dezakezu zirriborro bat, berdin du. Eta gero hartzen dezu zure marrazkia digitalean transparentzatzen dezu, eta ikusi itzakezu atzen indako zirriborro hori, eta orduan kuadrikula bezala erabiltzen dezu. Errezagoa, azkarragoa. Beni guztien ari gara, elebadore batekin, Timelapse moduan ikus daiteke, Street Art Citizentzako egindako lan hori, zenbat metro karratuko... Beraientzako ez genuen egin. Egin zenuten, da gero hori da lehiatzen ari dena. Ados, bai, gaizki aipatu dut. Ilunberen 50 urte urrenerako egin genuen. Ilunbe da Pasaiko, Trintxerpeko musika eskolarako. Bai. Zenbat metro ditu horrek? 11 metro altueran eta 5 metro zabaleran. Bai. Ze guapoa. Bai. Esplikatu di, baina eske oraindik aitzek buruan sartzen, nola den posible. Zenba folio. Hori da, eske oraindik folioetan ikusten dut, eta gero ikusten dut 55 metro karratuko azalera horretan, bai, arpoigari neurri hau emango diot, edo hori pentsatzen dut hor teknika egongo dira ikasten joango zarela, baina eske, ni bezalako batentzako hori da. Ez dakit inoiz egin duzen, baina uste erabiltzen dela proiektorearekin ere, irudia bera... Hori da, hori dira egon daitezken teknikak, baina guk ez ditugu teknika horiek erabiltzen, gu egiten duguna da zuzenean margotu, faiatu, zuzendu, faiatu jetxi igo, begiratu, zuzendu, lan iteratibo bat egiten dugu, margotu, zuzendu, zati pentsatzen dugu kuadrikula edo lako teknikak erabilita ez duzula marrazketa lantzen, eta orduan ez duzu ez begia, ez eskua trebatzen, eta hori eginez, entrenamendu bat guretzako, eta azkenean lortu dugu, gero eta hobeago margotzen ikastea, eta zenbat dina laun, esango nuke margotu dugun hormairudirik zailenetarikoa gian Ibarrakoa. 33 metro altueran, ez dago ia perspektibarik, jarri barzea karreteraren bestaldean, ez da pixkat ondo ikusteko, eta gainera pareta ez da laua. Dauka triangelu forma bat, forma ezberdina ditu, zaila benetan, bai. Adibidez, Ibarrako prozesua uste dut herritarrek azkenean bozketa bidez aukeratu dutela, proposamen ezberdinen artean. Ez dakit, horrelako lan bat enkargatzen dizuetenean, ez? Prozesu horiek ez dakit nola joaten diren, zuek egiten dituzue 3 proposamenak eta gehiago hoien artean aukeratzen da, edo nola izaten da horrelako Ibarrako adibidea, konta iguzte nola izan den? Zate baterako. 3 ziren, baina egin genitun, ez dakit zen, 10, ez dakit, diseinu pila bat egin genitun, eta, pixkat beraien gustora, eta erabaki zituzten, udaletxea erabaki zituen 3 diseinu, eta gero horiek izan dira
bozkatu, publiko egin zutena. Bai, zeuden bi diseinu pixka bat finkatu, gaia finkatua zegoen, zati azkenean nahi zuten Ibarrako izaera margotzea, eta orduan izan barzan nekazaritzarekin lotua, eta bar. Egia da, diseinu horietako bat aukerakoa geneukala, librea zala, eta gure proposamena luzatu genuen, nekazaritzarekin lotuta, noski, eta bueno, hori, Nestor komentatu bezala, diseinu pila bat egiten ditugu, digitalean, aldaketa pila bat, pixka bat, gu gustora geratu arte, ezta, aurkezten ditugu batzuk, eta gero, bezeroak, bakoitzak bere gustuak ditu, bai. Ez dakit, orain inork zaitu entzuten edo horrela gure artean esan da, aukerantzuden 3 hoietatik, herritarrek aukeratu zutena zuei gehien gustatzen zitzaizuena zen? Ez. Eta gertatzen da hori inoiz? Gehienetan. Gehienetan gertatzen da ez izatea zuei. Ez izatea hori da. Bai, azkenean, publikoak jodu pixka, politena edo, azkenean artea ez du izan behar ez da ere polita, baina, bueno. Azkenean gustok ere oso subjektiboa da. Bai. Eta ez dakit, jasotzen dituzuen enkarguen artean, orain aipatu duzu Ibarran, nekazaritzaren kontu hori, ordizian ere baduzue beste bat eginda Lazkao txiki agertzen dena, ez dakit, badira nekazaritza, bertsolaritza, euskal kulturaren elementu tradizional bezala eta grafiti edo horrelako modalitate edo disiplinak modernotzat jotzen dira, somatzen duzu hori, badagoela nolabait ere tradizio edo elementu zaharrak modernitatera ekartzeko intentzioa jasotzen dituzuen enkarguetan? Bueno, egia esan, hasi ginenean, gu bi belaunaldi ezberdin gera, ez da, aita semea, eta pixka bat goratzen dut, adibez, lehenengo hormairudia, gure artean olako elkarrizketa bat sortu zela, hau da, Nestorrek goratzen dut esan ziala, lehenengo hormairudi horretan margotu nahi zuela, Wiz Khalifa, eta nik esan nion, Wiz Khalifa zein da hori, eta esan zian estatu batuetako rapero bat, eta nik esan nion, nik beste rapero bat margotuko dizut ondoan, eta orduan margotu nion Maialen Lujanbio, bigarren txapela irabazi zuela. Orduan, ez beti, baino hasiera batean bai izan dugula gure artean bi belaunaldi hoien arteko elkarrizketa hori lokala, globala, ni beti saiatu naiz Nestorri lokal hori, ez dakit tradizioa dan, baina lokala erakusten, ez dakit, o bintzat garrantzia ematen lokalari, eta bueno, ez dakit, ez, bai? Bai, hola izan zen, bai, bueno, azkenean, suposatze badagoela intentzio hori, mural batzuetan gutxienez. Akaso, Nestor, zuretzako ere erreferentzia jasotzerakoan errazagoa izango da atzerriko erreferentziak edo kanpoko erreferentziak jasotzea bertakoak baino, akaso hori lan hori aitari gehiago dagokio zuri hor oraindik hemengoaren gauza hori mantentzea? Bueno, azkenean mobila eta sare sozialen kutxapen, ez dakit nola esan. Eragina. Hori, movida hauetan jaso deragin hori, azkenean Wiz Khalifa ez duen, ez da entzuten, ez baina, bueno, bai. Badago, ez da egit, street art edo kultura popular horren ez, estereotipo batzuk ere badaude hor, eta askotan zer den baino, estetika hori bera ere da pixat oso presente dagoen. Azkenean rapa eta Wiz Khalifa eta movida hauek hip hopetik datoz eta grafitia hip hopetik dator. Orduan, jonun pixkat bide hortatik, baina lokala defenditzen jarraituko dugu. Julenik aipatu denetik, oduenaren arira, pixkat memoriaren berreskurapenetik ere egon dira gauzak, ez esaterako nire asko guztazit Bilabonan egindako murala La Salvadora paper fabrika eta Subijana fabrika testillaren, ez da, omenaldi moduko hori, ez, eta horre badago, ez, ziurrenik, Nestorren belaunaldi Bilabona tarrarentzat ez ezaguna den errealitate bat, eta bum, aparte oso guapo da, estetikoki flipantea da, baina ez, batean hortik jendea pasako da, zer da hau ez, aita, o zer da ama, eta gurasoek gogoratu beharko dute, edo Aiona Monek akaso, ez da egitora intxezortzetakoak diran fabrika hauek, nik neuk ere zitut ezagutu uste dute Bilabonan, hor egongo da ez, transmisiorako ere amu bat botata ez? Bai. Oso lotua dago, hormairudi batzuk oso lotua daude hori memoriaren berreskurapen horrekin, eta nik uste garrantzitsua dela, ez da, pixka bat gure zer izan garen, nondikan gatozen hori esaztea, inoiz, ez? Hor beti mantentzea.
Eta, bueno, ez dakit, egian Nestorri igual, ez dakit. Ez nero, ni muralak egiten pila bat ikasten dut, Claro. Gauza asko ez dakizki, eta hori, historian zehar pasaien gauzak batzuk ez dakizki, eta orduan asko ikasten dut. Bai, margolarientzako azkenean margotzea da gauza deskubritzeko eskusa bat, ere. Egia esan, ikasteko, bai, eskusa bat izan daiteke. Nestorrentzako eta niretzako bai. Azkenean zuen kasa zerbait margotzen duzuenean, edo enkarguren bat jasotzen duzuenean, alakoren inguruan egiteko zuek ere, ezagutu beharko duzu, zer den margotu behar duzuen hori, eta horregongo da lanketa bat. Askotan enkarguak direnean, hori da, saiatzen gara, ingurukoa ezagutzen, historia ezagutzen, ingurukoari buruz irakurtzen, eta pila bat ikasten dugu, bai. Ez dakit, orain Nesh Graf eta zure figura hori gara ezagutzen, ez dakit, hemen inguruan, Euskal Herri mailan, zer moduzko komunitatea dago, margolari, grafitero, horma irudiegile, badago komunitate bat, bai? Bai, badago, bai. Daude grafitigileak eta horma irudiak egiten dutenak. Ui, esan duen moduan, nola esan duen ikusita, ursakon xamaretan sartu gara, kaso, Bai, bueno, azkenean egiten dutena dia muralak, ez dia grafitiak. Eta grafitia, nire muralei grafitia deitzea, azkenean bai, respetu falta bat da grafiteroentzat. Ja. Etzen gure helburu, etzen gure asmo, respeto faltari izatei. No, neria ez da ere, baina bueno, horregatik. Ulertzen da, bai, ulertzen da. Separatin dut. Interesgarria, bai, horrelako formakuntza, ez jakintasunak ni lehenengoa. Eta horrelako entzutea, segurazki bihar beste begira batekin, behiratuko ditut horrelako gauzak, ez? Dudari gabe. Grafitigileak dira grafitidazleak. Ilegalak. Eta ez dira ezagunak normalean, bai. Bai, badago noski anonimotasunaren hori da. Bueno, bilaketa hori eta noski ilegalidaderen ondorio ere baden errealitate bat. Bai, guk teknika berdina erabiltzen dugu edo spraia erabiltzen dugu biok, baina helburu ezberdinekin esango nuke. Bai, hori da, zindan zure helburua. Grafitigileak adrenalina bilatzen dute, gehiago, pixka bat, ez dakit, denuntzia, bueno, denetatik dago, vandalismoa. Beraien firma zabaltzea, bai. Bere marka zabaltzea, bai. Bueno, bukatzen joateko, ikusiko dugu, urtarrilaren 31tik aurrera zer gertatzen den aipatu dugune sari horrekin. Eskuartean, baduzue, aurreratu liteken proiekturik, aurreratu badaiteke zerbait, Ez zaituztegu konpromiso batean jarrene, baina tira, eskuartean duzuen zerbait. Bai, bueno, azkenean dira enkargutxoak, ateatzen diren enkargutxoak. Bueno, enkargutxoak eta ez enkargutxoak. Bueno, ingo dugu, Bilabonan Fleming eskolan ingo dugu beste bat, eta gero beste bi enkargu, eta badi joazte ateratzen enkarguak azkenean. Baina hola potenteak, Bilabonakoa, eta... Bai, Bilabonan Fleming, uste Erniope ditzen dela, eskolan, bai, eta gero igual udalarekin ere besteren bat, baina bueno, hori oraindik ziur ez dago, eta gero Plaiaundiko Irunen, Plaiaundi lanbideziketan ere sarreran, baina hori ez da handia, eta gero ere proiektu honberen segurazki igual baten bat ere, barnekaldean, hola lanak ateratzen dira, bai. Eta Leister bigarren kafean egin barko dutena, baina hortaz itzi ingo dugu aurrera Aitor eta Nestor Otaño, Nesh Graf, bueno, bioi mila esker gaur gurera etortzeagatik, eta guk aurrera egin barko dugu, Julen. Aixe gitarra bidean. Hori da, mila esker bikote. Mila esker zuei, aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Gaurko saioaren hasieran aipatu dizugun bezalaxe holokaustoaren biktimak oroitzeko nazioarteko eguna da gaur. Eta poesiarekin itzordua zikloare gaur bertan hasiko da berriro, 2023ko lehen errezitaldiarekin. Aipaturiko nazioarteko egun horretan, holokaustoaren biktimak oroitzeko egunarekin batera, egingo da eta jakin dugu Carlos Morales del Cosok argitaratu berri duen In Nomine Auschwitz antologiak, izango duela bere pixua gaurko ekitaldian. Ignacio Aldekoa kulturetxean egingo da jendearekin topaketa eta 7:00 aurrera izango da. Sarrera doakoa lekua bete arte. Bertan, dantza eta literatura uztartuko dituzte Marina Ruiz eta Angela Sernaren eskutik eta Itziar Rekalde arduratuko da proposamen horren zuzendaritza eszenikoaz. Gurekin kafea gehiagotan ere hartu du, baina gaurkoari buruz gehiago jakiteko gonbidatu dugu kafe telematikoa hartzeko bada ere. Arratsaldeon eta ongi etorri berriro bigarren kafera, Itziar Rekalde. Arratsaldeon. Kafea Kolonbiako kafea daukate zai, así que zuekin gero partekatuko dut, holaxe bestirik ez bada. Bada duela markada batzuk Itziar Kolonbiako kafearen ekoizleek sortu zuten claim publizitario bat eta zan zerbait garrantzitsua gertatzen da kafe katilu baten inguruan. Algo importante sucede en torno a una taza de café. Zuek ere bazabiltzate, zerbait garrantzitsua egosten, prestatzen eta goxatzen gaur arratsalderako kafea aitzaki eta lagun kolonbiarrak ere bisitan dituzuela. Nola doaz prestakuntzak, dagoeneko muntaiarekin eta amaituta edo nola zabiltzate? Bueno, dagoeneko ja labean sartzeko moduan. Denaia prest, lehenengo elikagaia ja egosita eta azkenengo bero alditxo bat emoteko moduan. Bostetan joango gara, 4:00, orain hemetik baskaldu eta bagoaz, eta ja azkenengo nerbioak orain den aterako da gaizki, eta horrela jarriko gara, ondo, egiteko modun, Gaizki aterako delako horretan ez dizugu gehiegi sinisten, baina ikusten dugu, trebeazarela kontu askotan, eta baita gezurretan ere, Itziar. Hortan ere trebetasunez, entzuleak sinizu eta guzti egin dizu. Aizu, irakur... Da entzaioa gaizki, gero gu erne jartzen gara eta gero ondo doa. Guri Mai Gorostiaga pozok askotan esaten digu, ja astear gaudenean saioa, badakizu sarrera olak ionizatu bat egiten dugula, eta, dena prest, venga ba, eta, entxeguetan bezala, eta beti parra egiten dugu horren inguruan. Aizu Itziar, irakurri dizugu, gaurko piezari ez diozuela karga baliorik kendu nahi, baina ederra izatearen nahi duzuela, eta hor, alor artistikoaren zainketa bat eman dela, galdu gabe begibistatik gaiak duen gordintasuna eta ikuspegi tragiko hori ere, ez? Nolakoa da lanketa hori, nolakoa da arte bali hori mantentzea horrelako gai baten aurrean? Hombre, nire ustez behintzat nik horrela sinisten dut eta uste dut dela, artea beti trascendentziarako egina dagoela. Gure realitate arruntatik beste dimentsio batera joateko aukera ematen diguna. Eta alde horretatik, niri deitu zidatenean, gaia aukeratuta zegoen, eta liburua ere In Nomine Auschwitz, antologia bat, esan, 26 urte inguru iraun zuela lana, bilketarena, poeta batzuk Auschwitzen bertan hil zirela, edo erail zituztela, eta beste batzuk atera zirenean, euren poemak, gehienak bertan egindakoak zirela. Orduan gaia horrela zegoen. Eta nik neuk, eta uste dut nire lagunak ere, ezin izan ditugula imaginatu zer zen hor egotea. Orduan, uste izan dugu zintzotasunez erabili behar genduna hitz horiek, poema horiek, ez da. Orduan, gainera ez gendun gauza gehiagorik daukagun informazioa, baina lanean ginela,
eskaini zizkiguten hainbat testuak, hainbat pelikula, baita ere reportajeak, eta pentsatu gendun guk sentitzen gendunetik, osea, guri eragiten zigunetik hasi behar ginela, baina benetan, ez imaginatuz haiek zer jasari izan zuten, baizik eta guk hori entzunda non jartzen garen. Eta zentzu horretan utzi dugu ateratzen eta batez ere nahi izan dugu zintzoak izan, bai bertan gertatutakoarekin, baina ezin izan dugu ahaztu momentu guztietan, egon garenean eta gero, prozesu guztian, momentu honetan dauden gatazkak, gerrak, esterminio eremuak, eta begira, atzo bertan begiratu nuen, Googleen jarri nuen, eta zema gatazka belikoak dauden momentu honetan munduan, eta horrela, kuantifikatuta daudenak, momentun atzo, 76 zeuden. Orduan, bai Grezian, Turkian, Siriako gatazkaren inguruan sortu diren egoerak, baita orain Ukrainan gertatzen ari direnak, Libiakoak, Rohingyak, bueno, ez dakit, Guantanamo oraindik hor dago, errepikatu ditugun eta irakurri ditugun bakoitzean poema horiek, zoritzarrez ikusi dugu gaur ere hor daudela, ez da. Alde horretatik ezin izan kendugu gordintasunik. Hor dagoena hori da. Ez jarri, ez kendu. Baina bai, nahi izan dugu hori modu poetiko batean, nola idatzia ere zegoen modu poetiko batean, forma ere, irudiak, gure egoteko modua ez denan izatea, harina, eta izan dugun ederrena. Hortan gaude. Esan liteke Itziar poesia, ez da egit, extemporaneoa dela, garaizkanpokoa dela, edozin unetan poesiak baduela gaurkotasuna, eta zuek ere saiatu zarete emanaldi honetan Auschwitz bezalako iragan bat gaur egunera ekartzen, eta gaur egungo beste Auschwitz batzutaz modu eta forma ezberdineko Auschwitzak gurera ekartzen eta emanaldian egon daitezen bermatzen, ez? Bai, baina ez dugu gauza berezirik egin, agertzen da. Beste barik agertzen da. Ez dugu, nola esan duzu? Auschwitz esan duzu? Bai. Aipatzen. Orduan, hor dago dana. Ze hona? Hor dago dana, bai. Bueno, liburua aipatzen dugu, hasieran, folleto guztietan agertzen da, liburuaren izen ere bai, eta hori dana, baina guk ez dugu aipatzen. Ez da behar. Ze hor, garai hartan, 5 urte luze haietan gertatutakoa, baina aurretik ere bazen, eta zoritzarrez oraintxe ere bada. Bueno, Arratsaldeon, Itziar, eta ezin dut aguantatu gehiago, bere lagun kolombiarra Nicolas Alberto Lugo, Nico Lugo, kontalari oso ezaguna dela, eta eskuminak eman egitu hemendik. Gelditu naiz horrekin, Auschwitz aipatu gabe, eta askotan igual daukagu joera hori, memoria historikarekin ari garenean barreratik edo oso urrutitik ukitzea, eta ez gara bustitzen eta ez dugu empatizatzen. Bai, ipuinekin bezala esango izut, helburua da unkitzea, ezta? Unkitua sentitzea. Forma ez dakiz zer, bueno, edozein gauza, edozein modua da baliagarria ondo egiten badu hori lortzeko. Bai. Eta gauza bera da, Gauza bera da. Ez dakit hori izan galdera, Galdu naiz galderan. Erantzuna baizan hori. Hori esan marnoenik, ez da galdera zintzen, baina erantzuna hori zen,
bueno, zurekin elkarlanean itziar edo zuzendu duzun lan honen baitan, badaude bi emakume, lehena Angela Serna, bueno, zer esan, dagoeneko erabat arabartuta dagoen emakume honetaz, hainbeste erakutsi duen, ze, bueno, akademizismoa izan da ez, bere ibilbidearen zati bat, eta gaur, bueno, akademizismo hortatik haratago oso espresio artistiko literarioan edo egongo den emakume hontaz. Ez da egita espaldi ezagutzen zenuten elkar, eta, bueno, konta iguzu nolakoa izan den elkar lan hori, gero jarraituko dugu dantzaren bidetik. Bueno, berak, sortu zuen Gasteizen, lehenengo aldizkaria, poesia, bisuala eta esperimentalari buruzkoa. Eta nik ez nuen ezagutzen Angela, baina bai irakurtzen nuela, bera hortan agertzen, nik horri ikusi nituen lehenengo aldian, poesia bisuala, poesia fonetikoa eta beste poesia performatikoaren bideak, bere eskutik ezagutu nituen. Gero, bera ezagutu nuen, bueno, berak etorri zan nire emanaldi batera, eta bera agertu zan, eta aurkeztu zan, zentzean, ni Angela Serna naiz, ni ordurako ja bere 3 edo 4 poemario irakurritan nituen ere, eta entzako izan zen, eta zantzean, asko gustatzen zaite egiten duzuna, ze ona zaren, nik pentsatzen baina, ona zuzara, ez da? Eta, bueno, arro jarri nintzen. Gero, beraz izan, ja duela, ez dakit, 12 urte, agian jakin behar izan nuen elkarrizketa honetara etorri baino lehenago. Zita kola poesia deritzon programa bat ere darama, zagizen bat urte, baina 10 urte baino gehiago kulturetxean, eta hilean behin egiten dana azken ostiraletan. Eta hor, izugarrizko divulgazioa egin du, ekarri ditu ganorazko poetarik handienak, hile bakoitzean bat, edo bi, orain bizirik daudenak eta orain dikan publikatzen ari direnak, baina baita ere poesiaren historian izan direnak, ez da? Orduan, ja da, 3. aldia deitzen hauena laguntzeko gauzak egiten, baina ez bera zuzentzeko, baizik eta nire piezak egiteko bertan. Ez dakit uste dut, bederatzi liburu, bederatzi poemario dauzkala idatzita, orain antologia bat aterako da, 2 tomotan, oso famatua da eta oso saritua izan da ere, bai gaztelerazko poesian eta frantsesez ere. Orduan, da emakume bat, ja, lustrea daukana. Eta, bueno, 3 hori osatzen dabiena Marina Ruiz. Hau ere, Gasteiz tartu eta arabartua, bidean, bueno, Bartzelonan ere ikasketak egindakoa, haur psikologian aritutakoa, gorputza eta dantzaren arteko ikerketa horietan zenbat lan egindakoa, eta dagoeneko, eskarmentu handiko emakume bat, eskarmentua ere ardatz izango duen emanaldi bat gorpuzteko, ez? Uste dute, 3 emakume handi elkartu zaretela hor elkarlanean, nolako izan da Marinaren ekarpena honetara guzti da? 4 koreografia sortu ditu honetarako, eta nik ikusten ditudan bakoitzean negar egiten dut. Osea, bueno, egunkitu egiten naiz. Negar, ondo pasatzen, ez drama gati, baizik eta, ze ederra den egiten duen lana. Bai, maestra bat ere. Ordu nik egiten nuena zen, pixka proposatu, eta gero eurek oso ondo egiten zuten dana, eta gero nik jartzen nuen hola aurpegia, niretzako ere, eure pentsatzeko ni meritoa neukala, baina eurek egin dute lan gehiena oso ondo, oso politia izan da, oso politia. Edo zein proposamenari helduta, hartzen zuten bidea. Arte eszenikoetara, literaturara eta hausnarketara eramango duen emanaldi hau, aipatu bezala, Itziar Errekaldeke zuzenduko du eszenikoki, Marina Ruiz eta Angela Sernaren eskutik dantza eta literatura uztartuko dituzte, eta gaur bertan Aldekoa Kultur Etxean izango da, poesiaren hitzordua zikloaren baitan, 2023an berriz abiatzen ari den ziklo horretan, baina guk poesiarekin ere nahi dugu zertxo baite jolastu.
komuneko ispiluan begiratu eta gaur egun naizenaren irudia ikusi dut. Denbora. Neure gorputzaren geografian, zelkatu gabeko zimurdurak, orbain, ubeldurak eta orratu berriak aurkitu ditut azalean eta ariman. Ai, denbora. Oraindik denbora badugunez, Mai, Itziarrek aldek hitz egin beharko digu. Denboran Prebiziaren bat. Denboran berritzen ari den iragan gertuko lan baten inguruan. Gainera, denbora pausuare egiten du, denbora etenaldia egiten du, izenburu berriak berak ere duela gutxi jakin dugunez. Ze aingurak gauza bat dira, baina hain gura gauza gehiago ere badira. Itziar, nola dago? Proiektutxo honen bigarren ez dakit nola esan, euskarazko bertsio hori, anklaren hain gura hau, laizter helduko zaigulako oker espanaiz eskutara, ez da? Jose, sorpresa, Enekien, ez naiz gogoratzen noiz grabatu dan hori ere. Ez dakit? Gaur egun dena iristen da gure eskutara, denboraren poderioz. Denbora magia. Gero bidali neri, ez daukat. Ados, bialiko dizugu, haize ona. Bai, bueno, euskararen bertsioa egitea, gaztelerazkoa atera zenetik, hor egon gara, luzatu eginda denporaz, nahi gendun azkenean gabonetarako, baina editoreak beste gauza batzu zituen, imprentan, eta, bueno, total. Ja gaude, azkenengo galera da egin dugu, zuzen dut, eta, bueno, azkena, berak esaten duelako ez dagoela gehiagorik, nik bestela horregongo nintzateke, venga, bueltak emoten. Baina ja, sartuko da imprentan, eta pentsatzen dugu, metik, otsailaren erdirako, edo, bueno, azten danerako, egongo dala. Bizitza batzuk kokatzen dugu denboran inauterien baitan, eta inauterien buelta izan zitekeen data bat, baina ahoz dago ere, bada gure temporalidadean beste referentzia garrantzitsu bat, bai. Itzordu potentea, gainera, aurreratzeko, entzulei, urrengo ostiralen izango ditugula hemen gonbidatu batzuk, aurkezpen potente bat egiteko aurtengo jendea. Esai zein diren? Bai, Nege Bara, Iñaki Carretero, eta bueno, prentsa horrekoan egongo da Jose Mari Karrea, txalden ezin dula etorri honea, baina bai, Iñaki Carretero, Nege Bara, eta nine egongo gara ahoz-ahoko 23 kaina ematen. Ziar, aingurarekin jarraitzen, nik ez dakit nun irakurri dudan, zuretzako bi hitz garrantzitsuenak edo ezinbestekoak daudela, bat dela sustraiak eta bestela aingurak lotzen gaituztelako. Ze garrantzitsua loturak izatea. Bai, loturak, baina, loturak gero askatzekoak ere, ez betikoak. Bai, aititxe kontatzen zituen, ez da bere gauzetan. Eta aititxe zen baserritarra, baina marino. Orduan, biak ezagutzen zituen ondo, ez da? Sustraiaren kontuak, eta baita ere gero hainbat urtetan merkantetan ibilitakoa munduan zehar, haizeak eta aingurak eta bueno, naufragio bat ere izan zuen, orduan aingura importantea zen berarentzako, bai? Orduan aingura da, behar dugunean babestuta egotea, gure bizitzaren ibilbide zoro honetan, zorabiatzen garenean, aingura bat behar dugu egoteko eta bueno, jakiteko non gauden, arnasatzeko, indartzeko, elikatzeko. Eta sustraiak, hain zuzen, gure elikadura dira, ezta? Orduan, sustraietatik elikatu eta abante jartzeko gure bizitza behar duguna. Eta gure bizitzan gaizki gaudenean, hartu aingura, bota,
eta geratu behar dugun denpo. Loturak aipatu ditu Maik Itziar, baino irakurri dugu, bueno, hain guran lotura bera ere zeu zarela, nolabait, zeure paisaia, eta zeure paisaia humanoa, zure giza paisaia ere hor presente dagoela. Eta eraberan irakurri dugu baduela kresala asko, erabat kresalez beteta dagoela. Ez dakit kresala azalean itxatzi zaizun eta horrek egiten duen lotura lana edo non dagoen giza paisaiaren eta kresal horren arteko lotura, behin loturaz hitz egiten hasi garela. Begira, lehenengo liburu, bueno, gaztelarazko bertsio atera zanean, hor nengoen kresala edo ainguraren izenarekin. Uste dut, kresala dela nire faroa. Osea, usain hori, eramaten hau leku batera edo bestera. Osea, hori da nire brujula. Non etxeko usaina dagoen tokian geratu, ez da. Edo jun arantza, ez da. Jo, ze ona. Zesan horren, bai. Ahora tendré que salir a buscarte. Ahora tendré que salir a buscarte. Ba, Itziar Rekalde, laizera agurtuko zaitugu, ez dakit, Lurgozoko landare eta kresalaren usaina abesten zuen Benitok, eta guk nere herriko neskatxa Maite kantuarekin, egingo dizugu agurra, eta gaurko saioa ere agurtuko dugu. Akaso aingura errealitate bat denean, ura irakurri eta beste kafe batera gonbidatzeko aukera izango dugu, ezta? Kolombiako, albada Kolombiakoa. Eramango dut, Kolombiako kafea. Ados. Nikolas Le Lubok ekarri didala, bere despentzan zeukan azkena, nola, etzidoan, ekarri dizkit, bote batzuk, orduan, eramango dizuet. Ados, ekarri eta hemen dastatuko dugu, denboraz, loturaz, kresalaz eta giza paisaiaz gozatuz. Itziar Rekalde. Eta lagunez. Eta lagunez. Bueno, giza paisaia ere bada, ez? Lagun arte hori, ez da? Bai. Besarka destu bat, Itziar, ondo joan dadila gaurkoa, eta izango ditugu kafe kolombiarrak hartzeko aukera gehiago etorkizunean. Ondo. Zaindu. Eta entzuleak esango hemen promesak ez dira betetzen, ala bai, betetzen dira promesak, ez zaitezte kezkatu.
arazoak ditugu, zuek gu behar bezala entzuteko, baina tira Itziarrek alde agurtuta, gu ere agurtzeko moduan, bagara 2 minutu arratsaleko 6etarako, eta bagoaz, astelenean gehiago Julen. Astelenean gehiago Julen. Hori da, asteburu nahi izan. Baita zuk ere, eta baita zuek entzule, arratsaldeko 4:05 hemen izango gara, astelenean, eta asteartean, eta asteazkenean, baina asteburuan, jai, espero dugu zuek ere, asteburu lasai izatea, eta lanean bazarete animo. Hala, aio. Udazken lizunez,